suerteko izan gera, eh? Ze Koldo Izegirreren ipui liburu berri bat eta Kirmenen novela berri bat, ba horrek jende asko erakarri du guregana. Ba genekien Oiartzun Handiarekin bagentozen ja edabideen aldetik ba promo berezia eginda eta salmenta handiak izan ditugu. Badakit batzuek gorabeheratsua izan oteran azok esaten dutela, baina guk ez dugu igarri aurten suerteko izan gerala, kopi liburu hauekin. Jende etortzen da jakinaren gainean, eta ondo pentsatuta zer erostera da torren. Azken batean, bost gauza erosializako ditu, liburu eta disko. Eta jakinaren gainean etortzen da, eta idazlea edo musikoa, ez gure kasua, baina sortzaileak badira, ba nik uste dut, bi hiru aldiz gehiagozko erakarpena izaten duela, eta batak besteak, ez, zero bat besteak deitu egiten du nola bait, eta hori asko igartzen da. Idazle o musikoa dagoenean, salmentak igarkatu egiten dira, dudarik gabe. Orokorrean hitz egin duguna gure artean izan da aurreko urteta, baina aurreko edizio eta baino jende gutxi ibili dala. Orduan, ja, azken egunetan nien entorren esanez, bueno, pues, balorazio bat egin beharko dala egutegiak utxe egin duten, edo zoituta egun den hemen fetxa batzu, gola egun batzutan beti egoten, eta hori, pues, sortziakin edola, eta egot partean izan dialako lan egunak, eta horrek zer egin izan duen, horrek ere izango du zer esana, ez? Eta orokorrean pentsatzen dugu jende gutxi ibili dala, igande goiza ona izan zen, eta gaur ere pues, goiza nik uste oso ondo dijoala. Orokorrean hori izango nuke, baina pixka bat salmente behira eta horrek eragin zuzena daka, ez, jendearen arabera pues, egia da hemen ere pues, aurrek urte eta baina gutxi osaldu dela. Ez? Bueno, ba, azken urtetan baino badirudi orokorrean jende gutxiago etorri dala. Gaur hala ere goizean behintzat jende asko hurbildu da. Eta, bueno, nik esango nuke konparazioa eginda, bueno, proportzioan, ez? Jende gutxiago pentsatzen dut salmentetan ere horrek eragin pixka bat izan duela, baina orokorrean balorazioa ez da txarra. Esan nahi dut jendea hala ere etorri da. Eta bueno, eskertzekoa da gainera Euskal Herri osotik etortzen da jendea eta bueno, konparatiba eginda esan dezakegu gutxiago, baina hala ere jendea etorri da eta gustora gaude. Bueno, ni xeunero edo naiz, da nahi irutu zat jende asko ebi dela, o bueno, ni behintzat bai, gu guztua gare. Justu torri da inorenen ekateazun, azoka baino pixke lehenuo, eta gero gurie justu honako ate deu prezixo epilogu eta orduan oso guztua gare, jendie behintzat enterau da atea deula eta igea oso ondo ari da zatzen da, gero beti mogitzei lehenko gauzek baite eta guretzat katalogu kurzen importanti da, eta orduan jendi etortzea katalogu ez hau zeuna eta da, ba, emurzego zako eta beste gauzek zeitia eta oso guztua. Orokorrean urterokoa, ez da nik uste eta soka ondo joan dela, jendak erantzun du urtero bezala, igual aurten pausatuago, egia da ez dela holan aglomerazio handirik egon, baina bueno, jendea badabil. Ondo gustora. Ia beti gertatzen da, narratiba liburuek izaten dute tiradizu handiena eta salmentan ordena honetan Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko ordua nobela izan da, gero Koldo Izagirreren Franco itzuten egunak, ondoren nobela, bueno, ez hain berria, gainean argitaratu genuen Beriatzaileak Patxi Larrionek idatzia, ze ja ahozko bueno, gomendioa bazekarren itxuraz eta bigarren edizioari bea jira bat ematen ari zaio. Oso gustora gaude hiru liburuak. Jon Arretxe eta bueno, gero Ibonen hola, saiakeran beste genero batea jotzearren, ezta? Ibonera ere ondo eta bueno, ba pixka bere, bueno, egunkarietako eta zeak elkarrizketa eta polemikatxoekin, pues bai, ari da mobitzen, bai. Miren Gorrotxategiren 93 ezkil eta Eskafandra saileko, bueno, Angela Deiusen itzulpena. Gazteetan Jon Anduezaren lepoan hartu
Eta aurretan Miren Aburizaren album ilustratua, ez da? Bai. Guke, hombre, dudeipek esen saldu dana bertako propixoa eta deunez guri eda, epilogu eda, ez? Baina, bueno, guretzat bide utzen beti da, ni beti zatete eharra da, danok hemen eoti bateaz, ez da erreza, eta orduan, bueno, ez da, Jupiter Jon, Irazoki, olako gauzeke Murzego, hori dana eoti eba, ja, nahi zurteat iruditzatu zake. Horre, dana atik ustea. Vale. Begi esan aurten inoiz baino lan gehiago indugu. Bai, untzana fenomeno bat izan da, da oso pozik, oso pozik gauz. Eta hori, pues guk inoiz baino gehiago saldu dugu, baina bueno, egia da bere fenomeno hori hor egon dala, eta gero bezkak egiten ere oso ondo mugitu dela. Galerak ere, ba, bueno, oso erantzun honek dela.